Eztabaida luzearen ostean, sozialisten zuzendaritzak hartu du erabakia. Dar cumplimiento constitucional a la sucesión. Erregearen abdikazioa baimentzeko legea defendatuko du eta abstenitu edo aurka bozkatzen duen diputatuari 200 euroko isuna jarriko dio alderdiak. Ya he dicho muchas veces que soy republicano. Errepublikanoak izan arren, konstituzioa betetzearekin bat datoz guztiak 2 diputatu izan ezik, Guillem Kasuia eta Odon Elorza. Defender la libertad de voto en una materia muy sensible para muchos socialistas. Boz askatasuna aldarrikatu du diputatuak eta bihar ikusiko da, berak esan bezala, kontzientziak agintzen diona bozkatzen duen. Goizeko 9:00 hasiko da saioa Kongresuan eta Rajoy presidenteak berak aurkeztuko du lege proiektua. Es algo que hay que marcar dentro de la normalidad. Normaltasunaren baitan kokatu du presidenteak saioa, baina monarkia, errepublika eta autodeterminazioaren inguruko eztabaida sutsua espero da. Diputatuek banan-bana eta ahoz emango dute boza. Senatuan ordea, bozketa elektronikoa egitea erabaki dute. Hemendik astebetera izango da eta Kongresuan bezala ziurtzat ematen da legea aurrera aterako dela. Eta Juan Carlosen abdikazioa gauzatuta, Felipe VIgarrenaren proklamazioari ekingo diote gorteek hilaren 19an. Estatuko buru izendatzeaz gain, armaden buru izendatuko dute baita ere, eta litekeena da militar jantzita joatea. Yo creo que si lo que va a hacer es una jura civil, lo que tiene que venir es vestido de civil. EAJ ez dago ados eta Amaiurrek dagoeneko esan du ez dela ekitaldira joango.